Duela 6 urte, 2009ko urriaren 13an izan zen bateragune auziko operazioa eta Espainiako estatuko auzitegiek kartzela zigorra ezarri zieten Arnaldo Otegi, Rafa Diez, Miren Zabaleta, Sonia Jacinto eta Arkaitz Rodriguezi etarekin lotuta. Zabaleta, Jacinto eta Rodriguez joan den urriaren 11an atera ziren espetxetik, zigorra osorik beteta. Donostiako larunbateko manifestazioa baina pixkat lehenago, berriarekin elkartu dira, hiriburuan bertan. Genekien estatuak asmori zukala, ez? Azken finean, ez apuzta aldaketa hori, zorionez, gertatu zenerako aberaintzat berandu egizen. Baina, azken finean, arketzek esan duen bezala, txostena gina zegoen, eta zabalduta. Jarraipenak izan ziren etengabeak, baina urte tardi gutxienez lehenagotik, ez? Bagen euskan, lauzpabost itzal, eta zan etengabeko afera bat. Orduan, gure ustez, beren ez daukagu zalantzarik estatuak bazeukala informazio nahikorik zertan ari ginen jakiteko. Zergatik egin zituen atxiloketak momentu horretan, eta ez lehenago esaterako, nahiz eta azken hilabetetan jakin genuen, saiatu zidua. Estatuaren saiakera ezkera bertzala apurtzea zen, bueno, Rubalcabak solelo esanguratsuarekin labur biltzen zuen obotos obombas, nolabait egin behar eko auto hura, espero ez zuten inondik inora zen, ezkera bertzaleak nolabait botoen aldeko autua egin izan da, eta ez hori bakarrik, baizik, eta ezker abertzaleak botoen, edo nahi bada, estrategia independentista, soilik politiko eta demokratiko baten autua egin izana, era batuan, era nolabait kohesionatuan, ez? Ikusi zuzenean, hori horrela izango zela, eta beraz ez zela apurketarik imango, momentu horretan txera bakitzuten hori eten beharra zegoela, hori bertan bera utzi beharra zegoela, ez? Kataluniako prozesuak zerbait erakutsi badu da, zutik Euskal Herrian nolabait egiten genuen hausnarketa zuzena dela. Zuzena dela. Gaur eta hemen, oza, posible da, nolabait indar independentista nahikoa bilduta, oza, estatu independente bat eraikitzea. Eta horren aurrean, estatuak, ez dauka zer eginik. Gakoetako bat, izan dela, Iruñako egoerari begiratuta, gure indarretan konfiantza izatea eta elkarlanerako demostratu den gogoa, borondatea eta kapazitatea. Eta horiek dira nik uste dute gakoak. Erregimenaren eroriera hori ekarri duen aldagai nagusia izan da benetan pentsatzea aldaketaren alde dagoen espektro zabal guzti hori bat eginda posible zula aldaketa hori Iruñara eramatea, eta etzula PSN bezalako indar batzuen esperoan egon behar, bezik eta bere buruetan sinestuz eta bere indarrean sinestuz, pixka bat hori aurrera eramatea. Nik uste dut hori badela, nola baiteko, adibide esanguratsu bat, demostratzen duena, gure buruaren gan konfidantza badugu, baldintza soziopolitikoak dauzkaguna dagoeneko behar bezala baliatuz, gai garela lideratzeko prozesu oso bat ez bakarrik aldaketa instituzionalera lideratua, baizik eta herri honen askatasun oso bat lideratua. Orduan, estrapolatu dezagun instituzio batzuetan lortu ditugun aldaketak prozesu orokorrena. Eta emaitza argia da, gure buruaren gan konfiantza izanik. Frente independentista eta ezkertiar bat behar bezala antolatuta, posible da, nahi ditugun helburuak, nahi ditugun gaietan, ba, nolabait erdiestea. Duela 8 urte galdetu zidaten preso nauzia nola bizi nuen, ni oraindik espetxean egon da eta esaten nuen ezker abertzalearen eta orokorren Euskal Herriko askapen mugimenduaren bihotza espetxetan dago. Eta bihotz hori aske ez dagoen bitartean gure gorputza ere ez da aske izan. Eta hori etxaiak ere badaki eta saiatzen da nolabait bihotz hori giltzapean mantentzen gorputzak aurrera egin ez da esan. Beti bezain
irribarretxu, esango dugu, nik uste dute, bueno, ezaguna da, berak aspaldini behintzate oroitzen dudanez, bueno, militatzen eta hasi nintzenean, ba oso presente izan nuen zerbait, edo izaten nuen zerbait zen, arreta ematen zidalako ez, bere burua definitzen zuen optimista antropologiko, zato, alako zerbait, eta zinez hala da, hala da, ez dakiten hundik ateratzen duen indarra, bueno, berak askotan esan izan du elkarrizketetan, bueno, batetik gure jendeak, ez? Eta bestetik, bueno, ideia batzuekiko nolabait sinismen sendoak laguntzen diola, preso guztioi, ez? Laguntzen digun bezalaxe, nolabait tinko mantentzen, baina, bueno, esango nuke hori beti bezain tinko, beti bezain irribarretxu, eta beti bezain besteko gogoz, bueno, orain arte bezala, bere garaian bezala, behar den ekarpena egiten, ez da. Jendearekin egon, jendea entzun, ezagutu. Aurrekoan esaten genuen zei urte hauetan egon gara pixka bat, ba hori ez, komunikazio eskasarekin, oso mugatuarekin, eta iritziak ditugu, asko hitz egiten gara gaur, baina jendea entzun nahi dugu, bat ez ere jendea entzun, eta ikusi ez, zer dagoen herrian, eta ni behintzat hori egin dut, urremo honetan.